Kaixo, Malen. Bai. Bueno, normalian kirolan inguruko elkarrizketak emoten dozuz, gaurkoa baina apur bat desberdina izango da, ez ara oitxuta egongo, ezta? Egixe esan ez, beti, kirolaria nazen egin, beti elkarrizketa kirolan mundutik joaten dien, nire lorpenen inguruan, ze txapelketa daukoten begiz jota eta bar, baina gaur beste sorpresan badaukotze prestaute eta, aber ze moduz doien. Zuk erronkez eitzen dozu berbain baten ez, kirolan munduko erronkez, baina gaurkoan beste erronka batzuei buruz berba itxia tokatzen da, zein aukeratu dozuzuk? Proposatu jaten nien erronka baten inguruan berba itxia, egisa da, irakurri nagoenean, ze aukera egon zitxezkeen, askokin identifikauta sentatzen ditzen, baina igual egisa da, zehazki ingurumen krisiakin, ez dakidan arazo larri moruan ikusten dutelako edo kontzientzia handixa dutelako, baina horren inguruan berba itxia erabaki nagoen, eta horren inguruan jardun gau gaur. Zuretako erronka nagusixena izango litzake hori orduan, larri hitzat hartzen dozuna? Bai, nik uste dut larritzat hartzen dutela, bai. Normalian zuk erronkari pertika hartu eta gainetik egiten dutzazu salto, kasu honetan erronkei ez zuzen heldu behar jak ez da? Saiatzen az, erronka guztiak pertigakin heldu, baina gisa da, pertigaz aparte, Malen be pertsonia bada eta beste erronka batzui be heldu bi jakiela. Zela ikusten duzu egungo egoera? Esan dut dut ez, nahiko arazo larritzat daukote ingurumen krisia, egisa da, gizartia geroz eta kontsumistagoa da neinean, baliabideak geroz eta murritzagoak die, eta gehiagizko kontsumo horrek be, gehiagizko hondakinen ekoizpena dakar, eta egisa da, hondakinen ekoizpen hori horren kudeaketa ez dela oso egokisa izaten kasu askotan. Askok urruti ikusten dabe arazo hau, baina hemen dakau, egunero? Batzuk seguro urrin ikusten dabiela, beste batzuk arazoa kontemplau ez dago egingo, baina beste askok be egisa da arazo hau hemen momentuan bizi daula eta arduratzen gaitxuen gauza badala. Orduan, daneti dauko. Guk enbiotza hau aurre, agintarixen papela da, enpresena? Ez dakiz zeinen, esan gure, onaino, puntu honetara heldu garen, pertsonon jokabidean erruagatik, eta nik uste dut erantzunkizuna behoin geuria dela, ez gara ibili bihar bat abestia pelotia botatzen arazoa handi itxen dagoen bitxartian, orduan geixei itxoin barik eta agintarixen esku itxibi herrien nik uste dut ja norbanako moruen jardun bioula. Eta hori zela itxen da, zein geinke? Zein geike? Behitxo, horrekoan, proposatu zuztezunien hau eta gonintzen apurtxo bat irakurtzen, eta esaldi bat irakurri nauen, jartzen zauela jende txiki askok, leku txiki askotan, gauza txikiak eginez, mundua eraldatu dezakete orduan esan gurot. Ez da ekimen potolo bat inbier aldaketak ikusteko, ez? Nik uste dut ekimen txikiek kriston esanguratsuak izan lehikela. Nik esaterako erosketak itxen dutenean beti joaten az nire plastikozko poltsekin, guk kotxian ja poltza honek eukitzen ditugu, inoiz de imprebistu joan bigarenean, betxu hor daukou, saiatzen gara gehiagizko plastikoak ekiditen, ez dakit txikero birziklatzen etxian, egisa da, alde horretatik oso konstiente garela etxian eta niri ez jat zaila itxen. Baina egisa da, beste pertsona batzui geixo kostatzen jakiela. De hecho, oin lagun bat dau Londresen bizitzen eta asteburuan egon ginen berekin eta berak esaten zagoen. Han, birziklatu, buruti pasau ez jakiela itxen birziklatzea eta nire ia pentsutan jat dela gauza bat, kriston lehentasuna daukola nire bizitzan. Orduan, urratxez urratx, apur bat obera itxen gabizela ikusten dozu edo itxeko asko dagoen diok? Itxeko asko dau, baina egisa da egoera hain da larrixa edozer gauza txiki kriston esan nahia eukileikela. Orduan, edozein ekimen txiki izen leike onuragarrixa daukoen arazoa aurre itxeko. Gure saioan izena zubiak da, pentsatzen dugulako hainbat gauza lotzen eta elkarrekin egin genkela aurrera, erronka konplexuen garai hontan. Zuk, zubi bat eraiki biharko bazinu edo zubi bat baino gehiago, zein mutur lotuko zen itxuzke? Nik uste dut zubi bat baino gehiago eraiki beharko nitxuzkela, bi muturrekin ez litzake nahikoa izango, baina, egisa da, hemen danok daukogela zer esana, ez? Norbanakuak, agintarixak, ekimen txikinak esan dute moruan, ez? Danak balixo dago, ez dela
jo, ba, ni oin jarri binaz dana eitzen, inbaseike hobeto, baina ez pentsau, gauza batera mugatziarren ez da bitzenik laguntzen. Azkenian danak balixo dau, eta dana izango da hoberako, entzutan dut. Orduan, geratzen naizuk esandako esaldi horrekin, gauza txikisa, jende txiki askok eta leku txikixetan, eta hola eingotzau aurrera datorren hori. A ber. Eskerrik asko, Malen. Zuen.